filosofiaren garrantzia da, ba, betikoa eta oro har, ba, gizartean, bai, behar bada igual inoiz onartu zaiona, ezta? Ba, patxadaz pentsatzea, erronka handien aurrean, ba, erantzunik aliketa aberatzen emateko, ezta? Eta gaur egun bizi ditugun, ba, erronka eta kezka goreiren aurrean, ba, bueno, ba, zentzuzko eta behar bada, ba, benetan esanguratsu izan daitekeen, ba, bide batzuk, ba, bilatzeko moduko, ba, jarduna. Bai, gero eta gehiago hitz egiten da apokalipsiaz. Apokalipsia berez, ba, bueno, ba, kristau termino bada, bai, izena ematen dio itun berriaren azken liburuari, eta oro har, ba, errebelazioa esan nahi du, ez da. Eta gaur egun ez dugu erabiltzen behar bada, ba, kutsu erlijiozkoarekin, baina bai, ba, bueno, ba, gauden unearen, ba, limite hori edo muga, ezinbesteko muga hori aitortzeko, ez da, munduaren amaieraz hitz egiten dugu, eta horrek eramaten gaitu, ba, behar bada inoiz baino gehiago, aurretik egindako guztia errebisatzera, eta hemendik aurrerakoaz, ba, birpentsatzera, ez da? Eta behar bada, ba, orain arte irudikatzen genuen munduaren amaiera, ba, erabateko amaiera moduan, baina behar bada, ba, bueno, ba, bizitzaz eta horre gehiago egon daitekenaz, ba, hausnartzera, ba, eramaten gaitu. Eta behar bada egon daiteke lotuta, ba, oso kristaua dan beste termino bat, eh? Nahiz eta gaur egun ere horrela ez dugun irudikatzen, edo ez dugun gure iztegen erabiltzen, eta da metanoia. Eta horrek esan nahi du kontzientziaren aldaketa. Bai? Heldu gara limite jakin batzuetara, eta orain arte moduan ezin dugu horrela jarraitu. Beraz, geure egoteko modua, edo geure begiratzeko modua hori aldatu beharrean gaude. Bai, ba, modernitateak eduki dituen mantrena inguruan, ba, izan dira, ba, etengabeko progresoa, azelerazioa, garapena, askundea, ongizatea, orain horrekin lotuta, ba, garapen jasangarria, baina evidentzia guztia duzkagu, ba, bueno, ba, bide hori nolabait esan, ba, agortu egin dela, edo bere egitekoa erabat erakutsi duela. Beraz, bestelako, ba, paradigmak edo egoteko moduak, begiratzeko moduak, ba, landu behar ditugu. Eta hain zuzen ere, ba, bueno, ba, horren ukazio izan daitezkenak badira, ez? Ba, azelerazioaren aurrean, ba, patxada, poliki-poliki aritzea, edo eta desaskundearen aurrean, edo parkatu, askundearen aurrean, ba, desaskundea. Globalizazioa amaitu jarraituko dugu, ez da? Globalizazioaren birpentsatzean edo birproduzitze horretan, baina nolabait esan, modernitatearekin, mendebaldeko modernitatearekin zeukan programarekin nolabait esan bai burutu eginda. Bai, erakusteko zeukana nolabait esan eta bere berdintze sistematiko hori erakusteko zeukan moduan erakutsi egin du, ezta? Hortaz, ba, bere limite guztiak inoiz baino hobeto ezagututa horren osteko pausua edo pentsatu beharren gaude. Horrezagatik hitz egiten dugu, ba, nolabait esan, ba, txanponaren bestaldeaz, ezta? Globalizazioaren ondorenaz. Eta egokitzapen aroaz. Ba, interesatzen zaizkigun galderak dira, krisi sistemikoa hainbat ertzetatik deskribatu edo ezaugarritu da ondoren, ba, nolabait esan, ba, etxipenean ez geratzea, bai? Interesatzen zaiguna da ertz ezberdinetatik eta baita ere disiplina ezberdinetatik filosofia zaratago aukeretaz hausnartzea, aukera berriak irudikatzea, taldean hori nola egin daitekeen, elkarlanean, eta, ba, oro har, ba, baikorra izatea, eta are gehiago gehituko nukenik, ba, erabate itxaropentsu izatea. Horretarako, ba, erantzunak eta proposizioak bilatzera gatoz.